Kaixo, hemen dugu web orriari buruzko aditu bat. Galdera batzuk egingo dizkigu. Zertarako da truke web orri hau? Jendeak behar ez dituen objektuak edo soberan dituenak trukatzeko. Zertarako sartzen da jendea web orri honetan? Berez jendea zehozeren bila da baldin badabil eta web truke doakoa denez informazioa bilatzeko, trukatzeko edo zer dagoen ikusteko. Beste aldetik, zerbait eman nahi duena jendeari erakusteko erabiltzen da. Zer egin behar da web gune honetan gauzak emateko edo sartzeko? Lehenengo, harremanak eduki web orriarekin eta jakin zer dagoen trukatzen. Gero, korreo elektronikoa emaila erabiltzen da. Nola egiten dira trukaketa web orriak? Jendea web orrian sartzen da eta artikolak, argazkiak eta bar begiratzen ditu eta zer nahi duen eskatzen du korreo elektronikoa erabiliz. Informatikoki, zer egin behar da web bat sortzeko? Lehendabizi dominio bat erosi behar da guk nahi dugun izena jartzeko web orriari. Gure web orria gordetzeko zerbitzari bat eta alojamendua kontratatu behar da gure web orriko argazkiak, testuak, orriak eta bar gordetzeko. Gero, programa berezi bat behar da web orria bera diseinatzeko. Hau egiteko interneten gune batzuk daude zerbitzu hori erabat dohainik ematen duten. Guk erabiliko genuke holako bat. Eskerrik asko gure galderak erantzuteagatik, asko ikasi dugu web truke hauetaz, agur.